Horretarako dugu hemen bere ekoizleak eta bere protagonistak hain zuzen ere zuzendaria ere dugu, Valeria Sarmiento, baita ere ekoizlea, Paulo Branco, eta antzezlea Cristian Badem, Filip Vargas, Sar Cariñas, Nuno López, Carloto Cota eta Joana Verona. Lehenik eta behin, hitza eman nahi diot Paulo Branco ekoizleari, berak proiektua esplikatu nahi du. Azaldu nahi dut besterik gabe beste antzezle batzuk daudela, ez direna gurekin egon alfombra gorrian, egongo dira arratsaldean Isabel Huppert, Catherine Deneuve, Marisa Paredes, Nediel Pupo ere badator, Victoria Llaga ere bai. Ez daude orain une honetan, lehenik eta behin da, Isabel eta Catherine parte hartze txiki bat izan dute filman, pixka bat Rauli omenaldia egiteko, eta gainera oraindik ez dute filma ikusi, beraz kazetari ekiko topaketa filmaren ondoren egingo da, bestela zaila izango litzateke beretzat hemen egotea, film ikusi gabe hemen egotea. Gero topaketa txiki bat egongo da telebista eta egunkari batzuekin eta eta antolakuntzak esango du nola eta noiz. Esan nahi dut proiektu hau sortu zela nola baiteko erronka batetik. Torres Vedraseko udalerriak 41 kilometrora dago Lisboatik, eta egin zidan nolabaiteko erronka bat botazian 200 urte ospatzeko Napoleonen inbasioen 200. urtena ospatzeko Portugalen. Carlos Abogari eskatu nion, Misterios de Lisboa idatzia zuenak, galdetu nionea interesatuko litzaioken gidoi bat egitea, aldi horren, historiaren aldi horren gidoi bat egitea, ze aldi hori oso importantea izan zen Iberiar penintsularentzat eta Europarentzat, zuek dakizuen bezala hemen Espainian. Carlos oso liluratuta zegoen gara historiko horregatik eta zantzian bai egingo dut. Eta hortik sortu zen proiektu hau. Finantzak eta auziak direla eta aurkezten da telebista eta zinema proiektu bezala. Telebistan da Cinema de Torres eta The Lions of Wellington zinema. Orain hemen ikusiko duguna da bertsio osoa, filmaren bertsio osoa. Hau da, proiektatuko dena gehiago telebistan hori da bertsio osoa. Lehiaketan aurkeztu dena Venezian da zuzenean zinema komertzialetan aurkeztuko dena, beraz, azalpen bat hori emat nahi nun besterik gabe. Gero gidoia egin ondoren, Raul Ruiz zen zuzendaria, nik pentsatuta, eskatuta nuena, oskatu niona, interesatuko litzaioken filma egitea. Eta gaixorik zegoen, Raul Ruiz. Nola esaten da, bere transplantetik oraindik sendatzen ari zen, osatzen ari zen eta gidoia ikusi zuenean izugarri gustatu zitzaion filma, gurekin lan egin zuen hilabete bat eta zoritxarrez badakizuen bezala gauzak ez ziren gertatu guk nahi bezala eta Raul ez dago gure artean. Eta une horretan Valeria Sarmiento hori eskatu nion aurrera jarraitzeko proiektuarekin, berarekin hitz egin nuen Valeria Sarmientoarekin eta ikusiko duguna da hain zuzen da proiektu bat Valeria Sarmientorena hainbat Raul Ruizen nolabaiteko indikazio batzuk utzi zigun joan aurretik eta nolabaiteko bere jarraibide batzuekin. Eta horrela, pixka bat aurkeztu nahi nuen filma.
nola izan zen proiektuaren sorrera nondik etorri zen, eta ni ekoizle gisa, naiz eta ze tragedia gertatu diren, gero nik inoiz egin dudan proiekturik liluragarriena izan dela esan nahi nuen. Hemen Donostian ikusitakoen artean pixka bat, aurkezpena egiteko. Orain, ezaket Valeriak ezaket zerbait esan nahi duen, ez galderen zain nago. Egunon, hain zuzen ere nik galdetu nahi nioke nola hartu duzuen lekuko hori, Raulen testigo hori lekukoa, beraren antzera egin nahi izan duzu edo libre sentitu altzara proiektua egiteko? Oso zaila da gauza bat egitea, beste egile baten lana egitea. Nik onartu nituen, 3 aldaketa txiki onartu nituen, Carlos Abogari eskatu zizkion, gero, jarraibide batzuk ere musikari buruz, berak nahi zituen musika batzuk sartzea, baina, ni egia esan umezurtzen egongoen filmaketan, eta nolabaiteko elkarrizketa mental bat izan ezakeen Raulekin, baina hori besterik etzen izan. Kaixo egunon. Gustatuko litzaidake jakitea filmak gogora ekarri dit pixka bat Los Misterios de Lisboako egitura narratiboa ze historia asko ditu, lotuta, pertsonaia asko elkar lotuta agertzen dira. Pentsatzen dute telebistako formatuak askoz ere aukera gehiago ematen duela mota honetako atalak lantzeko, baina zein da aldea, ze alde dago bertsio motzaren artean, Venezian ikusi duguna, hemen ikusi dena, eta aldatu egiten alda, ala uzten du garatzen pixkat. Carlos Abogak Misterios de Lisboak landu zuen, gioia hau landu zuen, 1001 gaueko historia bezala. Aldea da, 21 minutuko atala dagoela telebistan, nola esaten da, teniente batena eta kontatzen du bere historia iraganekoa, eta azkenean bera agertzen danean, suizidatu egiten da. Atal hori besterik ez da falta filman. Atal hori. Malexi dit, Christian Badik eta Zara Karinez atal hori. Misterios de Lisboa kendu genuen ere bai ikus dituenak 6 orduak, ikus dezakete Kanal Plusen uste dute emantzutela, edo bestela DVD-en dago. Atal bat ere zegoen egituran montaia aldetikan, ez daude aldea ondirik, bi bertsioen artean alde txikiak daude. Batez ere atal hori filman ez dagona. Baina hori posible izan da gidoiaren eraikuntza horri esker, hau da, bestela ezin izango genuen egin. Egunon, zoritxarrez historia oso gaizki ikasi dugu, badakigu Napoleonen tropak Espainian egon zirela. Ez dakigu inbasio horri buruz gehiegi, Portugalen egin nahi zen zuten inbasio hori, zertan oinarritu zara, nola planteatu duzu lan hau. Carlos Abogak proiektua landu zuen 3. inbasioa kontatzeko Masena generalaren inbasioa hain zuzen. Eta oinar asko irakorri zituen Marboren memoriak, horietako general bat antzeoen general batena, eta asko oinarritu zen memoria horretan kontatzeko inbasioa. Marboren memoriak ala ere askoz geroago idatzi ziren jazarra zenean, beraz, behar bat gezurren batzuk egongo dira, baina ez dakigu. Gainera, harrigarria bada ere, Frantzian,
pixka bate esperientzia Iberiar penintsulan Napoleonek egin zuena eta Portugalen ez da gehiago ezagutzen ze ura izan zen Napoleon bere xedeak lortu ez zituen lehen aldia. Berak nahi zituen portugues guztiak Ingalaterrara eraman nahi zituen, hau da blokeo kontinental bat egin nahi zuen, eta horregatik garrantzitsua da, inbasio horiek garrantzitsuak dira, 3 general frantzes handiak horregatik zeudenan, Geno bat, Zut eta azkenean Masena. Eta inork ez zuen lortu bere xedea betetzea gainera, erregea, nola baite guk une horretan Brasilgo kolonia bat ginen, gure korte guztia Brasilera joan ziren Genok Frantziara Lesbora iritsi baino ordu bete lehenago. Beraz ez zuen lortu erresuma konkistatzea. Eta horregatik, ingelesen laguntzen zain ere engoten ginen, eta horregatik ingelesen bidali zuten Wellington eta beste general garrantzitsu batzuk ara. Europaren etorkizuna pixka bat hortik pasatu zen, uste dut ere Iberiar penintsulatik ere pasatzen dela, ez gerela garrantzitsuak Europan diote, baina historia oinarritu zen pixka bat horretan, eta baita ere uste dudalako, Carlos horregatik asko gogotsu egon da gaiarekin, ze Frantzian egiten ari garen lana historian gileekin esaten dute termino historikoetan filma leial zaio garai hartan gertatu zenari osaiatu da leial izaten. Bi galdera errepartoari buruz, nazioartekoa izan da, ez dakit oso zaila izan den hainbeste pertsonaia lortzea nazioarte mailan, hautaketa egitea. Eta bigarrenez, Veneziatik pasa ondoren, nola dago banaketaren kontua, nazioarteko banaketaren kontua. Banaketari buruz hitz egiteko, repartoari buruz hitz egiteko, nahiago dut antzez hitz egitea, nola izan den, edo nola kontaktatu zitzen, pensatzen dut bakoitzak esperientzia bat izango duela, ni baino beto jakengo dute, eta gero nik hitz egingo dut beste galderari buruz. Banaketari buruz gero hitz egingo dute. Filip, banola iritsi zeinen proiektu honetara, nik Misterios de Lisboa egina nuen, eta Raulekin lan egina nintzen, eta Valeriarekin ere bai. Eta gero proiektu hasi zenean, prestatzen hasi ginenean, Las Líneas de Torres, prestatzen hasi ginenean, egokitu zitzaidan Vicente de Almaidaren pertsonaia egitea. Eta pertsonaia honekin, Raulekin hitz egin nuen, jaketeko berak zer nahi zuen, gero informazio guzti horrekin, Valeriak erantzi zuen informazio guztiarekin. Eta batez ere, gero, historia bakoitza individualki ikustea gidoian idatzi den bezala, ikusi hori, puzle bat bezalakoa da. Nik uste dute banaketa internazional bat izatea, oso errealista dela Portugalean gertatzen denarekin, ze portugesak geundenan, baina gero espainiolak eta frantsesak eta ingelesak ere bat zeuden. Eta antzezleak izatean herritartasun horietako aktoreak izatea papel horiek egiteko, bakoitza bere herritartasunaren papera egiteko, asko aberastu du filma. Kristianek frantsesez hitz egingo du, nik bakarrik esan nahi dut Kristianek harremana izan duela Raulekin oso hurbilekoa, eta bera dela antzezle nagusia filman, Raulen azkeneko filman La Nuit d'en Face, Raulek Txilen egin zuen azken filma, Misterio de Lisboan artean eta film honen prestakuntzaren artean, beraz norbaitek lan egin badu asko Raulekin azkenean, Kristian izan da. Kristian? Paulok diru asko eman zidan film hau egiteko, eta hori ez da normalean gertatzen, beraz ezin izan nion ez esan.
eta nik, harreman asko nuen Valeriarekin, ezagutzen nuen Valeria, baita ere ezagutzen nuen Raúl, bai, ezagutzen genuen filmatzuk egiteko, eta film egin ditut Raulekin, eta Paulo nirekin harremanetan jarritzenean, eta esan zidenean, egin dezagun filma bat, Raulen filma bat, film bat omenaldia egiteko Rauli azken batean, eta orduan argi dagoen bere alakoan, iruditu zitzaidan, bai, bi egun bakarrik kameo bat egin nuen azken batean, nik uste dut antzesle edoz nintzat denok, gogo asko genuen parte hartzeko. Naiz eta parte hartze txiki bat izan, denok genuen gogoa norbetiko keinu bat egiteko, eta esateko zinema ez da dirua bakarrik, baizik eta baita ere familiak daude eta maitasuna ere badago. Eta niretzat filmaketa hori izan da maitasuna, Rauli eskeinean, Valeriaren bitartez eta baita ere Pauloren bitartez. Hori izan da nire parte hartzea. Eta horregatik ez nago luze metraian ze irudi gehiagik zeuden beraz, saiatu dira trinkotzen, baina nola nahi ere pozik sentitu naiz parte hartu dudalako. Nik ez dut filma ikusi oraindik. Pentsatzen ari nintzen. Nik Raúl Ruizen filmak maite nituen asko gustatzen zaizkit. Ore handia da. Film honetan parte hartzea, ore handia da. Nik frantsesez egin dute filma. Zaila da. Nire espainola, portañol da azken batean. Ore handia izan da, benetan, film hau egitean eretzat. Ore handia da, bai, film hau egitea, nuno? Niretzat ere orea izan da, film hau egitea casting bat egin nuen Raulekin. Eta sentitu nuen, prozesu honetan guztian, filmaketan ibili nintzenean, Portugalko aktore guztien eta nazioarteko guztien artean nolabaiteko lotura oso sendoa zegoen historia kontatu nahi genuelako. Eta Raulekin lotura handia sentitu genuen. Nola esaten da. Nolabait elkartu egin gintuen denok helburu berarekin, eta oso erraza izan da elkarrekin lan egitea. Alde batetik, genekielako omenaldi bat ere egiten geniola Rauli, eta historia kontatu nahi genuelako ere bai Valeriarekin. Horregatik. Kaixo, niretzat ere ohere handia izan da, eta zer gehiago esan dezaket, esan filmak ere zerikusia duela, lotura duela Espainiarekin, badagoela atal bat oso importantea eta garrantzitsua polita Marisa Paredesekin, aukera izan dut berarekin lan egiteko, eta benetan sinestezina izan da, asko ikasi dut Marisarekin. Eta hori ere, hori esan nahi nuen. Gure historia izan genuen frantsesekin eta ingelesekin, hor zubi bat ere badagoela kulturarekin, Espainiako eta Portugalgo kulturaren artean. Nik ere lan egin nuen Los Misterios de Lisboan, eta uste dut filma oso berezia dela Raulentzat, eta baita ere guztiontzat, niretzat Valeria Sarmentiorekin lan egitea, nik uste dut oso importantea izan dela.
Oso importantea da antzezle batentzat Valeria bezalako norbaitekin lan egitea. Film hau oso zehatza da ikuspegi historikotik, zorroztasun historiko handia duen filma da, eskerrik asko. Bueno, banaketari buruz esan nahi dut, Veneziara iritsi zenean, batez ere Frantzian lan bat egina zegoen, eta horri esker azaroan ehun pantaila tamaina gehiagotan estrenatuko da, beraz irteera handia izango du, Frantzian, Portugalen ere urriaren 4ean estrenatzen da, eta Torontotik pasa izana eta Veneziatik pasa izana, horrek bermatu egiten du bernaketa komertziala egingo dela pantailan ia mundu osoan. Non misterioak bezala jendea publikoari asko gustatzen zaio fikzio, pertsonaien fikzio kontua guztia. Hau da pixka bat ihes egiten diona nolabait gaurko gioiko manikismo hortatik ihes egiten duela uste dut pertsonaia kompleksuagoak eta batez ere aldi historikotan behartu egiten duela pertsona horiek modu batean, jakin batean jokatzea eta modu desberdin batean uste dut nola esaten da gaurkotasuna handia duela, zen gaur egun bizitzen ari garen ere krisiarekin, nolabait ere nazionalismo hauedanak sortzen ari direla toki guztietatik, frantsesak alde batetik, alemanak beste batetik, eta ja ez dut hitz egingo herri bereziez, baizik eta nazionalismo europarrez ari naiz. Jendeak bakoitzak gauzak ikusten ditu bere ikuspegia, baina zerbait konpondu behar dugu, denak elkarrekin konpondu behar dugu, eta uste dut filma ere hori burruz ari dela, ez? Eta beraz badu banaketa nazioartean Espainian oraindik ez, beti bezala Espainia difusio mailan ez da erraza filmentzat, Europako filmentzat hemen banaketa egitea, baina, optimista nago hemen ere Espainiatzeko, seguru nago hemen ere estrenatuko dela. Frantzian azaroaren 21 eta Portugalen urriaren 4. Bai, nik beste galdera bat dut, esan duzuen bezala, nahiko harritzen du, zorroztasun historikoa handia duelako, eta oso errealista delako historia tratatzeko orduan. Jakin nahi nukeko izpenen aldetik ere, eta interpretazioen aldetikan ere, nola egin zenuten garaio erretako errekreazioa, ez da oso erresa izango antzezleentzat pertsonaia hoien azalean sartzea. Eta gero ere, edizio artistikoa, pesatzen dut, garestia izan behar duela, ere bai, nola lan egintzen filman? Lehen da bizi antzezlea, Valeria, ez bakarrik esan nahi nuen, Isabel Branco, arte zuzendariak margolari horren argazkiak arkitu zituen ledek onena, eta egiazko margolanak dira, ingeles artxiboetan zeudenak, eta ingelesek erabiltzen zituzten margolari hauek nolabaiteko bere kanpainen prestakuntza bat egiteko. Guk asko erabili dugu hori inspiratzeko. Azken batean erretratu oso errealistak dira, garaiko erretratuak, eta baita ere kolore paleta ere erabili genuen, eta uste dut Isabel Brancok margolan hauek aurkitzea, ikerketa hori egitea, oso interesgarria izan zen filmarentzat. Ekoizpena niretzat erronka oso handia zen, ze misterioen ondoren kalitate bikaina zuen dekoratuetan, eta horretan eszenaratzean hemen zailagoa zen ekoizpen aldetik, ze kanpoaldeak zeuden, kanpo grabaketak, eta beraz, prestakuntza lana hasi genuen askoz ere aurrerago
egia da ekipo oso bikaina izan dugula, eta baldintza, Europako beste herrialdean batean ezingo genuen egin, nirekin lan egindako jende askok, eta Valeriarekin lan egindako jende asko parte hartu du, Raulekin lan egindakoak ere bai, norabaiteko klan bat eginen. Urte asko daramagu, batzuk hasi ziren 80ko hamarkadan Manolo Oliveirakin eta nirekin Manolo Oliveira. Eta orduan giro atsegina, aurrekontu horrekin horrelako zerbait egitea, ezin du sinestu ere, 3,5 milioi. Baina, ez nuke esan naiz, uste dute, Frantzian uste badute 35 milioi kostatu dela, hori ez dut gehiegi. Esango dugu 35 milioi izan direla, baina, eta horretarako antzezleak bikainak izan dira, ze lan egin nahi izan dute denek, eta ez daudenak ere, nolabaiteko asko lan egin dute gioiaren kalitatearen alde, Valeriagatik, eta nolabaiteko omenaldia egin nahi izan diote Rauli, dena dago nahasia. Eta harrigarria badare, mirari bada lortu dena filmarekin, ekoizle batek normalean ez du horrela hitz egiten, baina ni benetan emozionatu egiten hau film honi buruz hitz egiteak. Galderarik? Eskerrik asko denoi. Bestela 3 ordu gehiago, eta nahi baduzue berriro ikusi filma, eta pentsatuko ikusi dezakezuela, mila esker.